Patxi, nik pasadan urtean pentsatu nuen gustatuko litzaidakela kide guztien artean edo behintzat euskeraz dakiten guztien artean edo guztienekin euskeraz egitea. Adibidez, gu bion artean beti erabili dugu, beti laneko gauzetaz eta lanetik kanpo be bai, ez? Halan da, bai kalean, bai laneko gaiekin eta beti egin dugu euskeraz. Baina, atzo nire hilobak esan zidan gauza bat, eta usten dut zeuzer kontuan hartzekoa dela. Esan duzten, guretzako egunaro izan beharko luke euskararen eguna. Egia, arrazoi utza daukazu hilobak, Bai, hain gaztea izen da, gehiago posten zara, horrelaiko geusek entzuteaz. Postenaz bai.